ahal dira. Helmuga, logika eta probabilitatea. Bideo honetan, bidaiatzea eta matematika erlazionatzen dituen paradoxa bat aurkeztuko dugu. Hegazkinaren eserlekuaren paradoxa. Demagun 100 eserleku dituen hegazkin bat dugula, eta 100 bidaiari daudela. Hau da, tiket guztiak saldu dira. Bidaiari bakoitzak eserleku baten zenbaki bat du. Beraz, bidaiariak batetik 100era zenbakituta daude. Baina... Ai ama, non dago nire txartela? Lehenengo bidaiariak bere txartela galtzen du. Egoera ikusita, hegazkin konpainia oso divertigarria denez, hegazkineratzea egiterakoan lehenengo bidaiariari aukera berezi bat eman dio. Edozein eserlekutan esertzea. Jaun Andreak, arratsaldeon, hegazkineratze prozesua honela egingo dela jakinarazten dizuegu. Hegazkinera sartzeko esleitutako ordenaren arabera egingo da. Lehenengo bidaiariak nahi duen eserlekua aukeratu ahal izango du, berea edo beste edozein, une horretatik aurrera, gainerako bidaiariek esleitu zaien eserlekua hartu beharko dute. Eserlekua okupatuta badago, ausaz beste eserleku libre bat aukeratu beharko dute. Hegaldi bikaina opa dizuegu. Behin problema aurkeztuta, goazen galdera bat planteatzera. Zer probabilitate dago azken bidaiaria bere eserlekuan esertzeko? Hau da, 100. eserlekuan? Azken bidaiaria bere eserlekuan esertzeko probabilitatea 150 da. Soluzioa ulertzeko kasu batzuk azter ditzagun. Lehenengo bidaiaria bere eserlekuan esertzen bada, 3. arauari jarraituz, 2. bidaiariak bere eserlekua libre dagoela ikusiko du, eta bertan eseriko da. 3. bidaiariak berdin egingo du, eta horrela bakoitza bere eserlekuan eseriko da. Beraz, azken bidaiaria 100. eserlekuan eseriko da. Demagun orain lehenengo bidaiaria n. eserlekuan esertzen dela. N, 2 eta 1 arteko zenbaki bat izanik. Hortaz, 2. bidaiaretik n-ken 1. bidaiarira arteko guztiak haien eserlekuetan eseriko dira. Baina n. bidaiariak bere eserlekuan lehenengo bidaiaria dagoela ikusiko du, eta beraz, ausaz, eserleku libre batean eseriko da. Libre dauden eserlekuak lehenengoa, eta n-1 eserlekutik 100. eserlekura daudenak dira. Orain, bi aukera daude. Lehenengoa, n. bidaiaria lehenengo eserlekuan esertzea. Kasu honetan, ondorengo bidaiariak bere eserlekuan eseriko dira. Beraz, azken bidaiaria 100. eserlekuan eseriko da. Eta bigarrena, n. bidaiaria bere eserlekua baino zenbaki handiago bat duen eserleku batean esertzea. M. Beraz, n batetik m-ken batera arteko eserlekuak dituzten bidaiari guztiek bere eserlekua libre dagoela ikusiko dute. Eta hauetako bakoitza bere eserlekuan eseriko da. Eta m. bidaiarira heltzean, n. bidaiaria zegoen egoera berdinan egongo da. Eserleku libreak lehenengoa eta m batetik 100erakoak dira. Labur bilduz, azken bidaiaria edo bere eserlekuan eseriko da edo lehenengoaren eserlekuan. Gainera, bi hauek gertatzeko probabilitatea berdina da. Hau da, kasu bakoitza gertatzeko probabilitatea 150 da. Emaitza honetara heltzea ez da batere erraza. Kasu orokorra azaltzeko bideo luzeago bat egin beharko genuke. Paradoxa honek erakusten digu probabilitatea batzuetan ez dela hain intuitiboa. Zuk espero zenuen emaitza izan da? Utzi zure iritzia iruzkinetan. Hurrengora arte, ongi izan eta matematikaz gozatu.